2022ko aurrekontu parte hartzaileen lehen fasea otsailaren 25-tik martxoaren 14ra izango da. Getxon, erroldatuta dauden 16 urtetik gorako pertsonek parte hartu ahal izango dute prozesuan. Bai eta gure udalerrian egoitza soziala duten elkarte edo erakundeek ere. Formularioak Getxoberrirekin batera helduko dira etxeetara. Webgunean eta hautestontzia jarri diren tokietan ere egongo dira eskuragarri. Proposamenak aurrez aurre egin ahal izango dira, betetako inprimakiak hainbat udal eraikinetan jarritako hautestontzietan utziz edo udalerriko metro geltokien inguruan eta Andramari kiroldegiaren ondoan jarritako postontzietan. Hala ere, eta egungo osasun egoera dela eta online parte hartzea gomendatzen dugu arriskua gutxitzeko. Getxo.eus udal webgunearen bidez edo bestela inprimakia posta elektronikoz bidali honako helbide honetara: gobernu irekia abildua getxo.eus.